Arratsaldeon, grupeto zaleok, arratsaldeon entzuleo, gaur ere hemen gaituzue fideltasunez, nola ez, larun bat arratsaldez, astero bezala. Nerekin dut hemen solasaldi txiki bat edukitzeko asmotan Mikel, astero bezala. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon Ander, aspaldiko, eta arratsaldeon entzuleok. Eta bueno, dakizuen bezala, larun batetan gai ezberdinetaz hitz egiten dugu, eta Mikeli pixka komentatzen nion, orain eguraldia goibela daukagu hemen Euskal Herri aldean, euria barra, eta bueno, irakurtzeko eta gauzak ikusteko denbora ugari, eta gaur goizean, adibidez, liburu bat irakurtzen ari nintzela, liburu honek komentatzen zuen, pertsonek gure ikuspuntua, ikuspuntua bakarrik ulertzeko dugun joera hori ez, besteak gu bezala ez pentsatzea ez dugu ulertzen askotan, eta pentsatzen dugu egia bakarra gurea dela, eta beste guztiak oker daudela. Hau esan da, liburu hontan bi adibide jartzen zituen. Batean, tipo bat, trenean zijoala, inguruan zituen beste pertsona batzuk, bat mugikorrean zebilela, bestea irakurtzen, bestea begiak itxita deskansatzen, eta halako batean, urrungo geltokian, aita bat bi umerekin sartzen da. Eta umeak, kriston zalaparta, soinua, zarata, bat molestatu, bestea molestatu, eta gizon hau nerbiotatik eginda ja. Eta halako batean, 5 minuturen buruan, gurasoari edo aitari esaten dio. Umeak, kontrolpean pixka bat gehiago jartzen dituen, ze molestatzen ari zaiola, eta bere honetik aterata jarriko dela bestela, gizon hau. Eta beste aitaren erantzuna, honakoa. Umeek eta nik, umeek behintzat ama galdu berri dute ospitalean, eta egia esan ez dakit nola jokatu eta umeek ere ez, eta agian egia da hori zalaparta sortzen ari direla eta molestatzen eta barkatzeko eta kontrolpean jarriko dituela. Eta orduan erabat aldatzen zaio ikuspuntua molestatuta dagoen gizon honi, eta ja umeek zer molestatzen duten edo ez dio baterea jola, baizik eta ama galdu duten horren ama galdu dutela jakinda, ja umen jokaera edo gurasoaren pasibitatea nolabait ulertzen du gizon honek, eta nola segundu batean perspektiba aldatzen den, eta zuk uste zenuena arrazoi zenuela edo zergatik ez zuen aita honek bere umeen kontrola hartzen, guztiz aldatzen dela eta segundu batean. Eta kuriosoa iruditu zait. Jo, oso kuriosoa iruditu zait. Eta askotan pasatzen zaiguna, publikoan. Bai, askotan pasatzen zaigu, eta ez dakit gehiegitan pasatzen zaigunik, baina gertatu litezke olako gauzak esan nahi dizut. Zuk ikuste duzu gauza bat modu baten, eta normalen zure iritzia daukazu sortuta, zure bizitzako background bategatik, jaso dituzun balorek eta jaso dezun heziketan arabera, iritzi bat edo bestukiko duzu. Eta nik ez dakit adibide bat jartzearen, Tolosaldea inguruko, gure edade inguruko gazte bat baldin bazea, behar bada, boxi botatzen dion bat, beti begitxarrez ikusiko duzu. Eta zuk esan dezun bezala, justu tren hontan, treneko adibide hontan, aitak aipatzen nola amailtzi zaien. Eta boxeko honek, behar bada, 30 minutuko bideo bat ingo balu, bere bizitza pixka azaltzen, eta igual hola ulertaraziko ginduke beak, zergatik beak ematen dion bota boxei. Eta hola mila gauza daudela iruditzen zait. Eske guk askotan ikuste deunak, nola hartu dezake pertsona honek erabaki hau, pertsona horre bere arrazonamendu propio ere eukiko du. Eta interesgarria berein historiak ikustea, konprenitzeko zergatik duen pentsakera hori. Trenan adibiden bezala, azkenen trenan adibiden, aita da modu jakin baten konportatzen, ez da oso ohikoa, ze normalen, aurrak gaizki portatzen ari badia, atentzioa hitze zaie. Eta, dao egora bat, ama hiltzeana,
non justifikatzen, aitzaren portaera hori, aitaren portaera pasibo hori. Ta hori gerta daiteke beste hainbat eta hainbat bizitzako pasartetan. Basain zuten bezala, norbaitek zeba botatzeu box. Guri iritsi zaigu, nola bota ez? Bai, adibide oso ona da, ze adibidez zu bada jendea esaten duena, nik tipo batek boxi botatu ezkero, nik tipo horri hitza ukatuko nioke. Ez dakit zu horietakoa zaren, zer pentsatzen duzun horren inguruan? Ez, agian, ez dakit, 5-6 bat urte lehenago galdetuko bazenit galdera bera, igual esango nizuke ez niola hitzik zuzenduko pertsona horri edo tankera horretako zerbait, baina orain, nik uste ni baita heldutu naizela pixkat, heldutzen ari naizela behintzat, eta nik alde hortatikan, nik uste dut behintzat, saiak ere egiten dutela alde guzti hitza eman eta alde guztik ulertarazten saiatzeko. Gero beste gauza, lortzea, ulertzea pertsona batek zeba botatzen duen box, edo ez, baino entzun behintzat, entzuteko prest, nik uste azken aldin behintzat oso entzuteko prest nahola, eta garrantzitsu iruditzen zaiz, azkenen zure liburu nahi patzen bezala, edo zein azkenen pertsona guzti entzun behar zaiz, edo zein momentutan perspektiba hori aldatu diezaguke. Eta askotan nik uste, gaina, entzute hori, edo beste pertsona ulertze hori, prozesu hori bera zaila dela, eta oso prozesu zail bat benetan lortzeko, baina ez dela inbeste kostatzen txipa aldatu eta benetan entzuteko prest jartze hori. Eta prest jartzez bat zara, noski inoiz ez zara iritsiko beste pertsona hori ulertzera, eta prest jarrita ere kostatzen zaigu, beraz, alde hortatik... Baina, iruditzen zaizu erresa dela entzuteko prest jartzea? Adibidez ez dakite... Pertsona horren ikuspegia guztiz ulertzea edo ulertzea baino erresagoa iruditzen zait prest jartzea. Pauso bat da, mentalidade bada, baino... Erres bezala ikusi dezakegu orantxe bertan, baino ez dakit adibidea jarriko izut, 16-17 urteekin erabezaro zaudenen edo 18 bat urteekin ez dakit batxiller inguruan zabiltzanen, horrez dakit, aktivista jarrera askoko jendea dago, ez dakit hor, mugimendu sozial asko sartuta daude, ez dakit bateko ikastea bertzalek, besteko animalistak, besteko ez dakit, feministak eta gauza asko, horietako talde asko daude, ez? Eta azkenean, horiek, alde batetik eta bestetik, bai beraien lagunegatik, bai telebistan ikusten dutenagatik, jasotzen dute, beti, ia, azkenen gauza bera, borrokatu behar dugu ez dakit zeren alde, edo, eta orduan, nik uste ez dutela inoiziten ejertzizioi, nun jartzen diren pentsatzen, bida honek zeba ematen dio botoa honi, edo zeba pentsatzen du modu honetara, edo... Ez, eta egia esan, gaztetan... Zaila dala, beraientzako. Adino irretan, gainera, orduan da zailagoa, ze pentsatzen dut adinoietan, formatzen ari zara oraindik, gaztea zara, besteek esaten dutenak agian garrantzi handia du zuretzako, eta pixka bat identifikatuta sentitze hori, talde bat edukitze hori, garrantzitsua bihurtu daiteke. Orduan, ia bat ere kuestionatu gabe, gure laguna, gure ingurukoak ze taldetan mugitzen diren, guk ere so egiten diogu horri, eta benetan galdetu gabe ea hori zergatik den horrela, zergatik jendea hor dagoen, eta hala ere pentsatzen dut, ez dela adin kontua bakarrik, jendeak 16-17 urte izan gabe ere jarrera berdinarekin jarretzen duela, eta kurioso egiten zaitze askotan demokrazia eta libre izateko eskubidea gehien defenditzen duenak, berak, gero inposiziorik handienak eta beste nanganako mespretxo handienak berak egiten dituzte, eta kurioso eruditzen zait. Badakit ze adibide jarri nahiko zenuken mikro irekita ez bagenu. Baina, hoi alde batera utziko dugu. Grupeto beti izan da politikamente korrektoa, orduan horrela jarraituko dugu oraingoz. Gainera, aste honetan irabazitako
hiru arpideunak ez dite unai hola berelakon galdu. Eta zaindu nahi zeuen zulei, hortaz, bueno, jarraituko dugu beti bezala. Mingainari ozk pixka bat egin eta aurrera. Hoi da. Eta inorri minik ematen saiatu gabe hitz egiten. Hortaz, ni jarraitu nahi nun gai honen arira, eta, bueno, itzuliz berriz boxeko gaiera, bueno, pentsatuko dute igual, seko falangista naizela edo batek igual pentsatuko du, baina... Horrelako euskera hitz egin da ez dut uste ala ere, kontraiktorio xamarra. Bai, baina, bueno, perspektibarekin, segun ze perspektibarekin ikusten duzen ere. Esan nahi nuna zan pixkat, azkenen perspektibataz ari ginen, da, bueno, a ber, segun ze perspektibatatik begiratzen duzun pertsona bat, bueno, ulertuko duzu boxei botatzea adibidez, edo ez tezu ulertuko. Eta hildo horretatik jarraituz, nik adibide kurioso bat aipatuko dizuet, ze nahi bezala, uste zurire gertatu zaizula, ze bueno, gu YouTubeko bideo asko ikuste ditugu, eta askotan, nahiz eta ez esan batak besteari bideo hau ikustak edo gura ikustak, azkenean bideo berak ikusten bukatzen dugu, ze ez dakit, YouTubeko algoritmoek edo ikusiko gaituzte perfil antzeko bezala, eta bideo berak proposatuko dizkigute. Eta orain urte terdi edo, goatzen naiz ikusi nula bideo bat, nun politikari bat agertzen zen YouTuber batekin, eta egiten zitzaion 40 minutuko elkarrizketatxo bat edo. Eta ez egite gaur egungo gizartean puri-purian dauden gaiak aztertzen zituzten, eta bere iritzia ematen zuen. Eta, nik entzun nun, eta, ostra, honek ondo hitz egiten du, eta arrazoia du gai askotan, da gustatzen zain nola hitz egiten. Ez zuen inolako barbaridaderik esan, eta gero, justu bukatu bideoa, eta, bueno, zein dekau, eta behiratzen jarri nintzen, eta ikusi nuen boxeko diputari bat zela, eta pentsatu nuen, hasieran pixkat gaizki bezala sentitzen nintzen, esan nuen. Bai, kezka sortu zidan, ze, ostra, iruditu zait honek ondo itzen duela, eta bueno, bat natorla bere izei askoekin, eta gero, hau boxekoa. Baina, bueno, eske, azkenean, hor da, ez dakit perspektiba kontua, baina, eske, azkenean entzute badezu jendea, nik uste politikariak ere denak oso profesionala dira azkenen diskurtsoarekin. Eta bere arrazoi puntua hori da izango dute. Aurreko astean afaltzen ere komentatzen genuen, zuk gaur egun Netflixeko edozin dokumental ikusi, izan elikadura, izan kirola, izan feminismoa nahi duzuna, dokumentala bukatutakoan esango zu. Ostras, dokumental honek esaten duena logikoa da, arrazoi du, eta zein justizia edo zergatik ez da gehiago egiten, edo zergatik egiten da inbeste. Eta handik bi egunera agian kontrakoa dion dokumentala edo liburu bat irakurri, eta gurak ere arrazoia duela agian uste duzu, eta hori azkenean arazoa edo saltzen diguten bezala, ondo argumentatuta eta sinesgarri saltzen digutenez, nahiko manipulablea dela gure iritzia, eta benetan askotan harrituko ginatekin iritziekin eta pertsonekin ados gatozela. Bai, eske azkenen hori da, nik boxekoa ikusi nun bezala eta esan nun bezala, honek arrazoia du, beste askotan gertatzen zait, justu beste muturako adibide hartuta, Pablo Iglesiasen mitin bat edo entzun, eta, bueno, igual ez zait bere tonoa oso gustuko edo, bueno, bere tonoa igual ez dut oso gustuko, baina gero, erabiltzen zituen argumentuak eta onak iruditzen zaizkidan, eta esaten du, honek ere arrazoi du, eta hau da pagutxaz, azkenen atzo, edo orain aste bete, entzun dut elkarrizketa bat boxeko diputari batena, eta honen ideiekin bat natorrela esan dezaket, edo, bueno, eta gero Podemoseko beste alderdiko, beste muturreko politikari batekin berdin-berdina hartatu zait. Orduan, nik uste, eski azkenen profesionala dira hortan, eta esaten dutena normalean beti egia izan hori da.
Eta askotan ez da garrantzitsuagoa esaten dutena baino esaten ez dutena. Hori da, eske hori esan behar nuen, azkenen, esaten dutena egia izaten da, baina noski, hor kontua batek zer ezkutatzen duen eta besteak zer ezkutatzen duen, ez? Horre egongo dira diferentzia, pentsatzen dut. Hor, nik aipatzen nun, justu afari hortan eta ningen duen afari hortan, nola la sexta noche eta egoten den ekonomilaria da Raioi, Juan Rayo olako bada. Ramon Rayo, bai. Hoi da, Juan Ramon Rayo. Eta honek aipatzen zuen. On Ramon. Eta honek aipatzen zuen, konfinamendu garai hauetan, etxean egon ginenetan, esatezun, datuak ateratzen zituen bai gainera, eta esatezun, nola, noski, Rayo hau da, pixkat, eskuinaldeko edo, bere burua liberaltzat du. Bai, hoi da. Erdi eskuin inguruko politikari bada, ekonomi aditua. Eta honek esaten zuen, honek ateratzen zituen datua mai gainera, esanaz, etxeko hezkuntza zein garrantzitsua zen, zein garrantzitsua zein emaitza onak zituen, eta zenbakia jartzen zituen mai gainean, esanaz, oso alternatiba ona zela, gaur egungo hezkuntzan den alternatiba oso ona zela, ze eguneko oso altu batek ikeragarrizko notak ateratzen zituela, eta noski. Beak datu hori emate zuen, eta jendea sinestarazi, igual ez da, igual nire aurra ikastola edo eskola publiko batera eman ordez, emango dut, etxean eziko dut, ze, karo, asko zer emaitza behar ditu. Baina Raiok eskutatzen zuen datua zan bestalde, etxean hezkuntza eskaini zezaketen familia horiek zirela botere sozioekonomiko handi bateko familiak. Eta adibide bezala beste adibide asko daude. Bai, azkenean hori da, garrantzitsua izaten da kontatzen ez dena, kontatzen dena baino. Perspektiba eta objetibidadea gaira bueltatze aldera, liburuan beste anekdota edo beste adibide bat ere jartzen du, treneko agian izan daiteke, batean, bestearen perspektiba ikustarazten digun adibide bat, eta benetan, gure bista hori edo gure ikuspuntu hori erabat aldatzen diguna. Eta beste adibide batean adibidez, zioen, gerrako barku batean entrenamentuak egiten ari zirela, itxaso txarra zegoen egun batean eta belainoak hartuta zegoen egun batean, eta barku hontako kapitainak parez pare argi bat ikuste omen du. Eta argi honek zioenaz, argi motangatik, biak talka egingo zutela garbia zen minutu gutxiren buruan. Eta orduan, kapitainak kontrol torrera deitu eta esaten dio beste barkuak, beste argi horrek 20 gradu biratzeko itsasoan. Eta beste argi horretako tripulante batek edo langile batek, kapitainak ez noski, erantzuten dio torreari 20 gradu biratzeko gerrako barku horrek. Eta kapitainak mezu hau jasotzen duenean, esaten du, ez, ni naiz kapitaina ura langile bada, barku hartako langile bat, eta beraz, bira dezala berak. Eta torreak beste argi horri, mensajea edo mezua iristarazten dio, eta honek berriz ere insistitu egiten du, ez, gerrako ontziak aldatu dezala 20 gradu bere ibilidea. Eta kapitainak berriz ere jasotzen du, mezu hau, eta erantzuna, ez, nik gerrako barku handi badaukat, beraz, bira dezala berak. Eta atzetik bueltan, beste argi hori duen tripulanteak ez erantzuten du. Baina ni faroa naiz, beraz, berak bira dezala. Eta beraz, gerrako barkuak tita batean azkenean biratu egiten du, ze konturatzen da, faroak ez duela biratuko. Beraz, alde hortatik ere ikuspuntua nola aldatu daitekeen eta botere hori edo estatus hori galtzen dugunean zehazkar aldatzen dugun iritziz edo ikuspuntuz. Bai, jo, utzit zurre eta lurre. Osa, ez nuen espero bukera hoi.
Ez nik ere farra zergatik izate hori, eta kuriosoa. oraindikan gogoi daiteko ere denbora pixkat behar dut. Ze, Jo. adibideak garbi erakusten diguna da, ba, bueno, bizitzan zehar gure pertsonekin erlazionatzeko era, ba, askotan agian da, ba, autoridade puntu batetik, edo boteretsuagoa garelako, indartsuagoak, altuagoak, mutila izateagatik, ba, neskei, ez dakit, ba, zu bestea baino gehiago sentiaraztea edo horrelakoak gerta daitezke, eta benetan honek, adibide honek erakusten diguna, horrela funtzionatuzkero, botere hori, estatus hori galtzen dugun orduko, ba, gure erlazionatzeko era ez dela bat ere efektiboa. Hau adibide garbia izan daiteke, ba, guraso batek seme edo alaba baten gainean duen agintearekin, ba, agian ba, duen estatusagatik urte luzetan izan dezake aginpean umea eta erabat reprimituta, baina bueno, bere aurrak ba, behin adin nagusitasuna edo erabakiak bere kabuz hartzeko botere hori lortzen duenean, ba, gauzak guztiz aldatzen direla, eta benetan gurasoak ba, botere hori galdutakoan ez dakiela zer egin, eta agian ba, urte luzetan edukazio ona eman diola iruditu zaion aurra, ba, erabat okertu eta beste bide batzuk hartzen dituela. Eta dena ba, botere hori erabiltzeagatik eta hau galdutakoan ba, ezerezean geratzeagatik. Bai, hor aipatzen dezun, bueno, komentatu dezuain nola pues, botere aldaketak eta familien barren gertatzen direnak taula. Eta jo, buru etorri zait, da, nola bizitzako hainbat etapatan, ba, batez ere aldaketa egoten den etapatan, ba, ez dakit, ba, bat izan daiteke DBH bukatu eta batxillerra pasatzen zeranen. Bestea, batxillertik unibertsitatea, eta gero unibertsitatik lanea ere izan liteke beste bat. Eta hor gertatzen den, bueno, ez dakit gero perspektiban adibide honekin erlazio handiri duenik, baina bai, perspektiba aldaketak edo harreman aldaketak gertatzen dira eta oso impactantek bezala suertatzen zaizkit nahi. Adibidez, ez dakit, DBH-en guk gure irakasleekin gendun harreman bat zen, bueno, ikasle irakasle eta nahiko autoritarioa esango genuke, ez dakit. Irakasleak nahiko errespetu zeukan eta ez geneukan inungo harreman pertsonalik eta joe, behin DBH-tik alde egin eta izan zen jaurrengo harremana irakasleekin eta eta zian ja, ba, betidanik ezagutu, bueno, eske betidanik ezagutzen ditu, baina ba, izan, ba, hortik aurra zen erlazio bat, ba, ez dakit lagun arteko bezala. Autoria hori etzegoen ja. Bai, etzegoen eta dena erabat aldatu zen. Irakaslek ere beraien partetikan, ba, bueno, beraien alderik jatorren ateratzen zuten, ba, beraik pertsonak dien bezala jokatzen zuten, eta ez irakasle bezala. Eta berdina gertatzen zait, batxillerretik ateratzeakoan, eta gero, orain ere, bai, ez dakit, nik adibidez, orain bi urte helduaienen ikaslean nintzen, ingleseko klaseak jasotzen dituen. Eta, bueno, ikasturta bukatu zen, eta udara horretan, pentsat, erabaki nuen, helduaieneko irakasle izatea, eta taldetxo bat hartu, eta klaseak ematen hastea. Eta hor, erabat aldatu zen, idazkaritzako nirekin zuten harremana. Hasiera batean zen nahiko lehorra, justua, ikasen nintzenen kasuan, ikasen nintzen kasuan. Lehorra eta nahiko justua, eta beti zen, Mikel, entratu hartezu papera hau, ez dakize, eta gero behin, lanean hasi nintzenetik, kriston gertuko harremana, eta ezemuz, ez dakize, beti kafetxo bat, eta horren besteko aldea aldago, ikasle izatetik irakasle izatera. Ikusten danez, kriston jerarkiza dut. Entornoak edo inguruak berak ematen digun segurtasun hori, adibidez irakasle batek, sentituko du klase barruan bera duela boterea, berak duela erderaz esaten den bezala batuta berak daramala, eta denak bere kontrolpean eduki behar dituela, eta nolabait ikasleak maila baxuagoko
pertsona direla klasean behintzat, eta hortik ateratakoan, ja irakasle paper hori edo mozor hori kendu, eta ja denak nivel edo maila berdinean gaudela, eta hori lagun bezala, eta tratu askoz atsegingarriago bat izan dezakegula. Hori agian ikasle ikuspuntutik oso argia egiten da, baina irakaslea berak ez dakit konturatuko diren hori hain exageratua denik, ez dakit. Ja, behar bat ez dira konturatzen. Agian zuri ere gertatuko zaizu. Bai, nik nire kasua aipatu nahi nuen eta nik bai notatzen dut pixka bat. Klasean azkenen disiplina bat mantendu behar dezu, eta ez da erresa, guazen adibide bat jartzea, 20 gazte, nera bezaron bete-betean sartu daudenak, hori dominatzea ez da erresa. Orduan dena batera jartzen diranen autoridade minimo bat erabili behar dezu, eta hortako, bakoitzak izango ditu bere estrategiak. Eta asko, jartzen dira, honetako irakasleen kasuan, jartzen dira nahiko serio, eta Ia diktatorial. Zuke diktatorial esango, ze behar batek ere egunen batean haituko digu, pero dugu ez. Baina bai, pixkat, justu lagun arteko erlazio batetik, justu beste estremo baten kokatuko genuke erlazioa ez. Eta, hoxe zaila izaten dela, nerabe hauek adibidez, dominatzea, eta horregatik erabiltzen da askotan autoridade hori. Gero behin, ez dituzunean 20 gazte hauek dominatu behar, eta banan aurkitzen badituzu kalean, berarekiko duzen tratua erabat desberdina izango da, ze ez dakit jokatuko duzu zu berezean bezala, natural jokatuko duzu, eta asko aldatuko da. Eta niko ikustete bai, nahi gertatzen zaitela. Nik ez nuke esango autoritarismo hori erabiltzen dudanik. Bai, uste errepikatzen dutela, autoritarismo hori. Nik ez dut uste erabiltzen denenik boteri gehiagikeria hori, noetan asko iruditzen zaitelako gehiagi erabiltzen zela, baina bai notatzen eta aldatzen naizela, kalean naizenetik, gero klasean naizen ni era. Hor, apunte bat egin, komentatu duzu, aurrak klasean daudenean, igual 20 aur batera daude, eta kalean gero banaka topatu ezkero jarrera ezberdina dutela, eta hori ere kuriosoa iruditzen zaiz, niri ere pasa izan zai, aurrekin izandako esperientziekin, kirol monitore bezala, aurrak nola batera daudenean, joera gehiago duten, zure kontra joateko, edo biurrikeriaren bat egiteko, edo arrotzeko, eta gero nola bakarrik daudenean edo nolabait lagunen babes hori ez dutenean jarrerak guztiz aldatzen den, lotxati bihurtzen dira, oso atseginak, eta benetan diren bezalakoak orduan bihurtzen direla. Eta ez zaizu iruditzen askotan aurrei... Ziruzez diren bezalakoak dira lagunekin daudenean o bakarrik dauden? Hori egia esan beste dilema bat izan daiteke, ze... Gu garen bezalakoa gara bakarrik gaudenean eta beste jendearen aurrean ere bai, hau da, bizitzako bi situazio ezberdin dira, orduan biak dira izatez umea den bezalakoak, bi momentuetan, baino ez dakit, esan bezala guztiz aldatzen da, eta ez zaizu iruditzen beti aurrei begira gaudela eta aurretan oso garbia dela, baino lehen aipatu ditugun, ez dakit, talde horietan ere gertatzen dela, hau da, ez dakit, animalistak edo ezkertiarrak, eskuindarrak, feministak, hau da, talde hauetan batera egon ezkero edo bakarrik egon ezkero jarrera guztiz aldatzen zaiela edo aldatzen zaigula guri heldu hori ere. Bai, noski baietz, eta ez talde hauetan sartuta daudenen kasuetan bakarrik. Kuadrillan bertan. Nik neronek ere zukin daukadan jokatzeko modu eta harremana ez dut gero erakusten ez dakit ez dakit nire bezero dien gurasen aurren edo ez daukatelako harreman hori eta ez dut erakusten ez da kuadrian gaudenan ere erlazioa diferentea da eta nire jokatzeko era ere hortaz diferentea behar afari batean azkenen kontekstuaren arabera dijoazte gure jokabideak ere zenik
bai, pertsona batek esan dezake, ni naizen bezalakoa eta beti izango naiz horrela, eta bai, beti izango horrela, baino, etzatoki guztietan berdina, esan nahi zut. Zu orain esaten ari izana, behar bada gero, ez dezu berdina esango, zure nagusiaren aurrean, hori ez dezu esango, gauza hori. Ez dakit, kontekstu bakoitzerako diskurtsoa daukagu eta jarrera bat daukagu. Eta niko nain, saio horrela eramateko, izkera jakin bat erabiltzen dut, izkeratik bertatik hasita. Tratatzeko, eta gaiak sakontzeko beste jarrera bat hartzen dut, eta behar gai hau bera ateratzen diazu, ez dakit, larun bat arratsalde batan lagun artean, eta ez dizut horren beste sakontzen. Azkenen da, kontestuaren arabera dena. Eta aldatzen da jarrera hau, normala den bezala bi egoera ezberdin direlako, baina aurretan askotan puntu negatibo bat izan daiteke, hori harrokeria edo umeak indartsu sentitzea eta zure kontra joatea posible delako, eta helduotan ere askotan nik uste taldearen babes edo indar horrek eragin negatiboak ekartzen dituela, positiboak, baino gehiago ez dakit, baina askotan negatiboak ekartzen dituela bai. Bai, azkenen taldeak du botere bat, bakarkakoak normalen izaten ez duena, eta normalen bakarrik erabakiak hartzera ausartuko etzinakeenean, gero taldean jarri ezkero, igual erabaki bera hartzea ausartze zara, eta hori gertatzen da, alde negatiborako eta baita positiborako ere. Eta beste liburu batean ere esaldiola kurioso bat irakurri nuen, eta orain gogora etorri zait, gehien gustatzen zaizkigun liburuak, dagoeneko dakizkigun gauzak edo guk sinisten ditugun gauzak kontatzen dizkigutenak direla. Hori ere bada pixka bat talde hauekin lotzeko zerbait ez, beti bilatuko dugu talde bat, lagun talde bat, lagun bat, guk pentsatzen dugun bezala pentsatzen duena, guk entzun nahi duguna esaten diguna, eta alde hortatik nik uste dut guk geronek ere, akats hori egiten dugula, eta askotan gure burua hori gure oso antzekoetaz inguratu, naturala den bezala, beste alde batetik, baina beste ikuspuntua duten pertsonak edo beste izateko erabat duten pertsonak ez ditugula aintzakotzat hartzen, eta hori agian akats bat izan daitekela. Bai, baina zaite, azkenen gizakiak ere naturalki jokatze badu, eta liburu hortan aipatzen bezala, bere gustoko dian pertsonekin elkartzera balin bere jokabide naturala, orduan zaila da, ez? Beste aldera jotzea eta baina. Bai, eta hoi puntu batean ez da posible arazo bihurtzea, hau da, beti entzungo duzu zuk nahi duzuna, beti inoiz ez dezu kuestionatuko zuk pentsatzen duzuna, esaten duzuna hola den, edo beste ikuspuntuak ulergarriak diren. Orduan, gero ez da itxiago bihurtzen duzu zure pentsamendu hori, agian. Bai, baina gero bizitzak berak ere jarriko zaitu beste aldeko egoeretan da, eta gauza asko haude ekin ezin ditzakegunak, eta nahi ala ez nahi, hartu beharko ditugu erabaki batzuk, non guk entzun nahi dugun hori ez diguten esango, eta guk egon nahi dugun pertsona horiekin ez garela egongo, eta horrela ez dakit, adibidez, futbolaria zara, eta beti aukeratu izan duzu nahi duzun taldea futbolean jokatzeko, baina aurten edo azken 2 urteotan etzabiltz oso fin, eta jasoz, eta kontratua bukatu berri zaizu zure taldean, jaso duzun eskaintza bakarra da, ez dakit, futbol turkiarrean, eta naiz eta zuk Turkiara joan nahi ez izan, eta behin ere Turkiako inorrekin harremanik ez izan, hortxe joan zara Turkiara, besterik ez duzu. Eta futbolariaren kasuan bezala, beste dozein pertsonik gertatzen zaizkigu horrelako gauzak egunerokoan, eta askotan hartu behar izaten ditugu erabaki batzuk, aukera izango bagenu,
beste modu batera ez genuken hartuko. Nik Baina, azkenan... Egia esan horrelako shock bat edo aldaketa bat bai bizi izan nuela, ze aukera eukin nun kanpoa juteko, Berlinen eoteko 5 hilabete, eta han hasierako egunetan, astetan, hilabetetan kontuatu nintzen azan, nik 20 urte arte bizi izan nuen errealitatea, hemen Euskal inguruko errealitatea, eta benetan hemendik askorik atera gabe, zela nere errealitatea. Hau da, han ura beste mundu bat zela, eta han normala ziren gauzak edo hemen normala zirenak ez zutela zer ikusirik, edo jendeak guztiz jarrera ezberdinak zituela, eta ni nere realitatea niretzako normala zela, baino behin zure entorno txiki hortatik aterata gauzak asko aldatzen direla, eta benetan gure perspektiba hori guztiz subjetiboa dela eta pertsonala. Beste mundu bat dagoela hor kanpoan. Simil bat eginez, zure gora behar izan zen Amador bere herritik atera eta hirira joan zen egun ura. Izan daiteke bai, ze hori da, herri txiki batetik horrelako hiri handi batera, eta hori Europa barruan, ingelesez moldatzeko aukerekin, eta zer esanik ez, Txina aldera edo kultura askoz ere ezberdinagoetara mugitu ezkero, shock hori edo impacto hori askoz ere handiagoa izango litzateke. Zu esaten ari zinenen justu Berlineko kasu hori eta nire berdina justu gauza bera gertatzen zait bisitatzen ditu danen Madrid, Barcelona edo bestelako hiri handiak. Azkenen, Donostira jute gagu hiri bat konsideratze bat dugu Donosti, guk Donostira juteko ohitura dugu edo ezkera egiten jute, baina Donostira juteko joera dugu eta egia esan hori ez da hiri handi bat. Barcelona eta Madridekin eta Berlin eta hauekin ez du zerikusirik ez dauka. Eta hortaz, niri gertatzei, justu Barcelona edo Madrid edo hauetako hiriren batera joaten naizenean, hor sentitzen naizela, benetan, kontekstutik kanpo eta ikusten dut, beste modu bateko mundu bat ere badagola. Bakoitza bere bidetik joaten da. Bai, guztiz, alde hortatik bi anekdota edo gertatu zitzaizkiten, bi lagun bat banuen Indiarra edo Nueva Delhin jaioa, eta berak zioen Berlin oso hiri lasaia zela, leku asko zuela, ze, berak... Hori ere perspektiba, kontua. Hori da, berak Nueva Delhin etxeko portaletik atera eta parean 4-5 karrileko karretera zuela. Eta Berlin egiten zitzaiola, hori, etxeko ataria bezala, lasai, espazioa nahikoa, eta bai, guztiz perspektiba ezberdin bat. Eta gero, Georgiar bat ere lagun izan nuen, eta hark komentatzen zuen, bera egunero lanera zijoan autobus edo metroan, egunero jende berdina topatzen zuela, egunero jende antzekoarekin joaten zela, eta horrek, ez dakit, nazka ematen ziola edo ez zitzaiola gustatzen. Eta ni berriz, hemen egiten duzula, kalea ateratakoan beti jende ezaguna ikusten duzu, eta hark berriz, ura berriz ohituta zegoen egunero ezagutzen ez zuen jendearekin topatzera. Guztiz perspektiba diferentea. Azkenen gure kultura, Euskal Herrin da makigun kultura hau Tolosalde inguruntan behintzat, da herri txikiak denok ezagutzen gara, edozein tokitara mugituta ere ezagunak ikusten ditegu, ez dugu inolako 5 karrileko karreterarik topatzen, ez gure etxe inguruan ez da bilatzen jarrita ere ez genituzke topatuko, eta gero HT bat iruditzen zaigu dela, kreston txikizio, eta seguro izango dela, ez dakit zein nolako mailako txikizioa den, eta gaina ez den nahi sartu lodo hauetan. Aurrekoan, ez da gizenik komentatzen nion, hau, HTA honek ez aldu bukaera ematen, Los Simpsonen bat, zenba kapitulo bat, trena, derrepente karrila bukatzen zen tren horietako bat, eta denak airean geratzen ziren trenak, HTA gian, ez da git, pinta hori hartzen ez zote denari. Honek ere, ez da git bukaera izango duen.
Hemengoa egin dute, baina hemendik kanporakoak ez dakit. Bai, hori ba. Hori ere, egunen batean behar itzen beharko nuke, HT buruz. Hor, beste, gai mamitsua eta polemikoa, bai. Hor alare, ikusi beharko nuke, kontu handiz hartu beharko nuke gaia, ze, segun nola aztertze duen gai hori, behar ez digute kalera ateratzen utziko. Agian etxan pintadak. Etxan pintadak ere, nahiko bikoak izaten dira egun hauetan, eta... Bestalde, hiriaren gaira itzuliz, askotan egin dudan refleksioa, hiri batean biziko nitzen edo ez. Zure ikuspuntutik ze iritzi? Hiri batean biziko zinake, ze hiri bizitzezkeotan? Nik esango dizut, nahi gustatzen zaitela. Ez dakit, azkenen ni hiri baten hauten naizenen, hauten naiz asteburu bat, eta... Bai, horrek egia esan asko aldatzen du ikustet ikuspuntua, Noski. Oporretan egona ez, bai. Hori da, eta oso gustora hauten naiz. Eta gero, nik YouTube asko ikusten dut, eta hor ikusten ditut, nik jarraitzen ditudan YouTuberen eguneko 80 egongo da Barcelona, Madrid eta Valentzian kontzentratuta. Eta, orduan, beraien bizitzeko modua ikusten dut gutxi gora bera, eta gustatzen zait, azkenen, noski, beraien bideotan ere egiten dituzte, nik gustuko ditudan aktibidadeak egiten dituzte, eta orduan, gustuko dut beraien bizitza, ez? Bateko ikusten ditut, gehienak dira hamburguesan retoak eta horlakoak. Eta ikusten dut, hirietan kriston aukera, sekulako aukera, hamburguesa eder bat jateko, gero ere ikusten ditut bideoak futbolari buruz, eta hor ere futbolarekin kriston aukera dituzte, 2-3 estadio dituzte aukeratzeko, nora jun, eta guk mugitu behar dugu, baina hori ez nuke inoiz aldatuko, ni realeko naiz, eta hori nuke aldatuko, baina bera dute. Eta ez dakit, alde horietatik, askoz ere gauza gehiago dituztela iruditzen zait hiriek, eta nahi gustatzen zaite zinera joate hori, zentro komerzialetara, eta gauza hori gustatzen zaizkit, baina gero, bai egia da, ez dakitela, ondo okituko nintzateken, bizitza horre egiteari. Egunero pixu batean bizitzea, gainera ni ere ez naiz pixu batean bizi, ez da hemen ere, orduan, zaila ingo litzaiake, bizilagunak egitze utxa. Nik Berlingo esperientziati behintzat, Berlinen enitzake biziko, klima etzen arazoa, ze hemen ere azkenean urteko egun askotan euria egiten du, eta egualdi kaskarra izan genezake, baina Berlinen ez mendi, ez aldapa, ez zegoen ezer. Nik hiri bat aukeratu beharko banu, beti baldintza izango litzateke, hiria, bale? Baina hiritik gertu, mendiskaren bat, basoa, natura pixka bat, hori mendian korrika edo bizikletan ibiltzeko aukera, hiriko entorno hortatik pixka bat ateratzeko aukera izatea. Agian Bartzelona batek duen aukera hori, horrelako hiriak agian ondo eramango nituzke, baino Berlinen behintzat faltan bota nuena gehien bat hori izan zen. Zela hiria eta besterik ez. Ja, eske ja beste gauza bat izango litzateke gu. Nik askotan asko bidatzen dut, natura aukera horiek ematea ez, korrintera joteko edo bizikletan ibiltzeko, ze azkenen nahi ere hola ibiltza gustatzen zait. Baina, karo, pentsatzen jarri ezkero egunean ordu bat, 2 ordu dira. Orduan, askorik ere ez dut behar mendia, eta mendian egin dezakean ordu horiek ez badituzu esaten dizut, faltan botatzen dituzun momentua ere. Bai, seguru baietz. Seguru baietz, baina azkenen denetara bitze zara, Ander. Ni hori. Urte eta bilabeten joa lesionatuta ezin korririk egin, eta azken 3 urteak egunero joan etorrik korrika eta mendian pasatzen dituen. Eta egun batetik bestera, usturreko punta ez dut zapaldun, azken 14-15 hilabete hauetan. Baina denetara egokitze zara, eta hartzea ez rutina bat, eta beharra, piztinara jute bazea,
ba, bueno, horreiten dezu zure ordu bete, ordu terdi, eta gero bizitzarekin jarraitzea dezu, ba, modu horretara ikustet, ba, irian bizirauteko aukerak izango nituzkela. Bai, noski, bizirauteko bai, eta inungo arazorik gabe. Gizakia beti esan da, asko moldatu daiteken animalia edo biziduna dela, eta noski moldatuko ginatekela, eta ba, komentatzen ditugun gauza hauek, ba, arazo txikiak edo detaila besterik ez direla, baina behin aukeratzen hasita kontuan hartzeko gauzak dira nire kasuan behintzat, eta benetan Berlingo estantzia horrek argi utzi dizkidanak alde hortatik behintzat. Eta guain, eukiko bazenun ikasten ja pentsatzen dut masterra etzala kanpoa joango, eta gero askorik ez ezula jarraituko ikasten, baina lanera kanpora joango bazenu, joan beharko bazenu. Egia esan, hemen lana bilatu ezkero, ba, hemen arazorik ez, hemen oso gustora, kanpoan ere, ba, bueno, agian ez dago horren hiri handi batera joan berrik, eta, bueno, Inglaterrak, Erresuma Batuak beti deitu eman izan dit atentzioa eta hango kulturak eta ba, gustatuko litzaiake probatzea, eta bestalde lana hemen bilatu ezkero eta hemen geratu ezkero, bai gustatuko litzaiakena, ba, gaztea izatea eta nolabait lotura gutxi izateak hemen inguruan, ba, eskaintzen dizun aukera hori, ba, lan batzuk exigitzen duten bezala, ba, aste bat hemen, beste aste batan, pasatzekoa, ba, pixka bat aireportuetaz potrotaraino buka dezakezu, baina hori, arata hona ibiltzearen saltsa hori eta pixka bat rutinatik ateratze hori gustatuko litzaiake, bai. Guai deneko komertzial sartuko zaitut erduan. Bai, komertzial internazional bezala, bai, arazori gabe. Elitzateke txarra. Gero ja ze saltzen dugun eta zerrez, hori ja. Gero, aipatu ezula zean hori, bueno, aipatu dizuala kanpora joatearen gai hori, eta aurrekoan ikusten nuen, ba, beste bideo batean, ba, nola youtuber batek jartzen zituen mai gainean bi gai, nahiko, bueno, antzekotasuna zutena, baino, Espainiarren aurrean, irabat iritzi desberdinak sortzen dituenak. Eta bat da, Andorrara bizitzera joateko ideia hori, bai. Ba, nola jendeak gaizki ikusten duen, ba, bueno, gaizki ikusia dagoen, ba, azkenean, zu azizara eta ikasketak eman dizkizu nola esateko ba, Espainiak, eta Espainiako semea zara, ez? Azken finean, eta behin formatu zarenean eta ba, norbait izatera iritsi zanean, ba, seitun jo duzu ba, Andorrara joatea, ba, bertan gutxigo ordaintzeko eta bai, ba, arrazoi fiskalegatik batik bat. Eta konparatzen zuen youtuber honek, ba, bera ere Andorran bizitzen ari zen noski, eta konparatzen zen egoera hau, kanpora lanera joan zen ba, ingeniari batekin edo bestelako langile batekin. Eta egia esan, ba, azkenean finean, egoera nahiko beretsua da. Azkenean bakoitza bere aktibidade ekonomikoa gauzatzen ari da, biak ere diru bila ari dira, bat Andorrara joan da, ba, egoera ekonomiko hobea izateko esperotan, eta beste ere, ba, hemen ez du, ba, ikusi du ingeniari bezala 1.000 euro kobratzen dituela hilabetero, eta Alemanian behar bat doble irabazten duela, eta area joan da, ba, diru arrazoiengatik ia 100%. Eta honi etzaio kritikatzen, gainera honi esaten dugu, ba, gajoa, hemen ez dago lanik eta Alemaniara joan behar, eta ausartzat hartzen dugu, gainera. Ausarta edo gajoa ere askotan esaten da, ba, bueno, kanpora joan behar hemen ez dago lanik edo ez dago kondizio gokirik, eta gero Andorrara joaten direnei, ba, orain ere ari dira, ba, diru egiten, eta ez dakiz, eta zuk uste duzu. Ingenieria Alemanira ez dela diru eta bai, hortatik iruditzen zait, fundamentu aldetik edo atzean dagoen arrazoi hori guztiz, bi kasuetan guztiz berdina dela.
azkenean, zure ekonomia pertsonala hobetzera ateratzen zara herrialdetik, eta benetan tristea ez dakit, baino kuriosoa bintzat bai, bat kritikatzea eta bestea ez? Andorrak hemen inguruan hartu du nolabait fama hori, edo, behintzat saldu digute paraiso fiskal bat bezala, eta agian, guk ere alde hortatik ikuspegi subjetiboa daukagu, ze, Espainiaren kasuan bai izan direla kasu benetan larriak, jende pertsonaia publikoak, politikoak, paraiso hauetara eraman dituztenak bere diruak, eta gero guri Espainian denok bezala ordaintzea exigitu, eta agian horrek berak sortutako iritziarengatik jende arruntaku bezalakoa ere politiko hau bezala juzgatzen dugu. Baina funtsean nik uste bi irtenaldi hauek berdina direla, helburu berdina dute bi pertsona hauek, eta ez dela justua bat kritikatzea eta bestea berriz mirestea edo bestearengatik pena sentitzea. Nik gogoeta egiten aritu naiz eta aritu nintzen gai honen inguruan, eta iritsi nintzen konklusioa izan zen bi arrazoiengatik ez ditugula bi egoerak neurri berean jartzen. Eta bata dira zifrak eta bestea enbidia. Eta iruditzen zaize, noski, ez da berdina youtuber batek mugitzen dituen zifrak Andorrara joaten denean, eta ez da berdina, ingeniari hau, gutxi kobratzen ariko zen, eta noski, batek igual, lau zifra justu mugitzen zituen, eta besteak ja igual 5 zifretan dago. Eta, bat nola baita atera da, hori, soldata duin hori lortzea, eta bestea berriz atera da, diru desente irabazten duenez, diru hori mantentzeko asmotan, bai. Alde hortatik diferentziatxoa bada. Eta soldata duin hori lortzeak ematen dizu, gizarte mailan ere onartu goazea, eta baldin bazara, destakatzen duen horietakoa, eta baldin bazaiten apustua, ondo irabazetik, ikera irabazera, edo guazen asko irabazera, guazen pustutxo egitea, eta orduan jendak ez du horren ondo ikusten, eta hori bigarren aipatu duten bezala, inbidia kontua asko da, ez? Azkenen, igual 1.000 euroko pertsona bat tekiko ez dute enbidiarik, eta orduan bere iritziak aintzakotzat hartzen dituzte eta ez die inungo kargurik hartzen, baino 10.000 euro mugitzen dituen youtuber bati enbidia diote, eta behar honen mugimenduak erresago kritikatzen dituzte, azkenen enbidia dutelako nik uste, enbidia ere asko dela. Gainera youtuberren kasuan ez, bada bizitza bat, kameren aurrean ematen duena ez daukala inungo esfortzurik, zuk esan bezala, ematen du beti ari direla gustoko gauzak egiten eta ez dutela benetan lanik egiten, eta hala ere dirutza irabazi, baina nik uste atzetik daukan lana eta naiz eta gaur egun batzuk diru asko irabazi bere garaian sartutako ordupiloa 0 euro kobratuta ez direla baloratzen, eta inbiriaren zati bat alde hortatik datorrela. Benetan ez ulertzea ze landakarren horrek, eta ikustea ze dirutzak manejatzen dituzten itxuraz behintzat lanik egin gabe. Bai, baina hemen nik orain batez ere aste honetan, lanean bete-beten hasi nahi zen aste honetan, konturatu naiz hemen dirua zerutik ez dela erortzen, eta diru asko irabazten duen orok lana gogorrin dela. Lana beltz. Noizbait lana beltz egingo zuela, edo behar oraindik ari dela. Eta guk askotan ikuste dugu, nagusi honek ez du ez egiten, eta ez dakizen bat irabazten du. Honek ere, bere burua usteak izango ditu, segurazki gaina langile bate baino gehiago, hala ere horrez dut nahi sartu. Gehiago ez dakit diferenteak, baina burua usteak bai behintzat. Bai, eta nik aste honetan ez, adibidez, nire adibidea jartzeakon. Nik irikideten akademiaekin, aurre ikusita nuen diru kantia bat irabaztea, iruditzen zeitena netzako, noski, orain arte
ezer irabazi eta egon naiz, ezer irabazi gabe egon naiz, barkatu, eta jo, iritzei zeiten, kriston kantia zala jo, netzako nahikoa, eta oso guztua irabaziko nukeen kantidarekin. Eta gainera, esaten nuen jo, eta egunean 4 ordu besterik ez ditu eman behar klase, orduan etzait iritzen inungo lan, ez da lan gogorra, eta gainera asko irabaziko dut, eta oso gustora nagoen. Eta hasi naiz lanean, eta bai, oso gustora nago, oso gustora. Baina ikusi dut, hemen 4 ordu direla Reality shock, nola ditzen zaio? Bai, azkenen askotan, ikusi izan dute, lehenagotik etortzen ikusi, Mikel 4 ordu bakarrik ez dira izango, asko zere gehiago izango da, honek responsabilidade bat dakar, inbertsio bat egin dezu, ez dakize, eta ikusiko duzu azkenen 4 ordu bakarrik ez direla izango, eta noski ez direla, azkenen 4 ordu izan ditut egunero klaseak, baina sartu ditut akademian, eta gehiago. 6 ordu gutxienez sartu ditut, eta egunero, eta akademian egon ez naizen ordu horietan izan da, nagolako gizarte segurantzan, nagolako ez dakitzenekin asesorarekin hitz egiten, edo nago igeri egiten, baina akademiako gauzetan pentsatzen. Eta horrek sekulako lana du, eta igual, orain norbaitek ikusiko nago eta esango du, honek ez du lan gehiegirik egiten, 4 ordu zirikitzen du akademia eta listo. Baina horratzean lan asko dago. Horrek esan, beste bi gai mamitxu ere sortu daitezke ez, lanetik deskonektatze hori, deskonektatu behar den, ze puntutaraino, habilidade bat den edo ikasi egiten den, eta bestetik, esan hori, besteen lana beti dela, besteenak beti ematen du erreza, besteenak beti ematen du simplea, honek 4 ordu sartu eta begira zema kobratzen duen, baina atzetidat goena ez du ikusten, da benetan injustoa da besteetaz pentsatzen duguna bai. Guztiz ados hortan. Bai, eta hori, azkenen, sakrifizia eta esfuertza eskatzen duen edozein jarduerarekin beti jarrera antzeko izate dugu, ez dakit kirolan kasun, bida honek, bida ze ondo, bida ze emaitza dituen korrika, eta ez dakize, eta beski honek ere, sekulako daia ditu eta, sekulako daia, baina honek ere lana egin du eta honek ere sufritzen du euria honean entrenatzera ateratzen, eta honek ere lesioekin behar asko sufritu du, eta askotan buruak ez dio eman nahi izan, hainbat arazo pertsonal izan ditulako, baina atera egin da, eta ez dakit, jandeak askotan gauzak oso errez jotzen ditu, baina gero gauzak berea kostatzen dute. Ta behar bada, hemendik agian, imaginatu, hemendik 20 urtera, zure proiektu txiki hau nolabait hasi egiten da, eta zortez, ez daukazu horren pendiente egon beharrik negozioaren edo proiektuaren zuzendaritzari lotuta, eta bizitza komodo bat izateko arazorik ez duzu, beste batzuk baino lan ordu gutxiagorekin edo bizitza maila on bat emateko aukera duzu, eta jende hasiko da hitz egiten, honek ez dakiz zer egin zuen, honek tramparen bat egingo zian, ez dakize, baina gaur egun pasako dituzun edo pasa dituzun egun hoiek benetan askorik kobratu gabe eta orduak sartu, inorrez da akordatzen hortaz, eta iruditzen zaigu, batzuk suertea dutela edo batzui hori dirua zerutik erori zaiela, eta errealitatea guztiz desberdina dela iruditzen zait. Bai, eta hor, justuzuk aipatu dezu ez, etorkizun baten, behar bada igual, geixo irabazten denen eta daukadanen aukera delegatzeko lana, olako gauzak egitekon, ez relegatzeko barkatu beti delegatu esaten dut. Iriste naiz puntu hortara egunen baten, ez dakit jendeak kritikatu egingo nindukela ez, eta da, hasieran youtuberan eta adibide hori jartzen dizun bezala. Azkenen, nik orain hasieratikan hemendikan 20 urtera behar arrakasta izatera, zer aldatu da hortikan? Aldatu dena, zifrak. Eta zifrak aldatu direnez, jendean jarrera ere aldatu eginda, eta hortaz, enbidia ere handitu eginda, eta horregatik ikusten dute
gauza bat, orain igual ikusten daute oso langiletzat eta bida saiakera egiten ari da, eta behar bada, hemendikan urte batzutara arrakasta izango banu, hor ez nindukete behi berdinez ikusiko, claro, zifrak ere aldatu direlako eta ondorioz enbidia ere hasi egingo litzatekelako kasu horretan, seguraski. Beti komentatzen dugun adibidea, txirrindularitzan Sky taldeak izan duen tirania edo dominioa, Sky taldeak eta horren beste irabazi ez duen beste talde batek, lan berdina, esfortzu berdina, dedikazio berdina eman dio txirrindularitzari eta kriston esfortzua 100% hortara dedikatuz eta benetan langileak direlako iritsi dira horra. Baina emaitzak Skyren kasuan ikaragarriak izan dira. Orduan ja jendea hasten da, hau dopatu egin dira, hau ez da justoa, diru askoz gehiago dute, eta bar. Enbidia, ez dakit zer deitu horrelako gauzei, baina bai, emaitzak edo diruak edo zenbakiak, gure iritziak guztiz aldatzen dute pertsonengan. Azkenen, fijatze bazea eta edozein adibide jarri ezkero ere, gure erabakik emaitzan arabera dijoaz. Orain eskain aipatu duzu, baina justu, ez dakizua pasatzen zaidan burutik, futbol taldeen kasua, entrenatzaileak. Behar entrenatzaileak, ez dakit United batean lur jota zegoen taldea, eta etorri zen Solskjaer. Eta irabazi zituen, urrenengo 8 partidotatik, behar zazpiak, eta gero beste bat empatatu egin zuen. Eta, emaitzak onak zirenez, honek jarraitu du. Eta zertzuen honek ez berdina, ez dakit, orain nik ez futbol inglesa asko jarraitzen, eta ez dut ikusten. Baina, zertzuen honek desberdina David Moyes bategatik behar adibidez. Eta igual etzuen gauza askorik, baina, diferentziarik handiena, emaitzak. Eta horrek egin dio, Unitedeko aulkian beste urte batzutan jarraitza. Eta Zidane ere Madridan zergatik dago, emaitzegatik ze jokoagatik behintzat ez dut uste egongo denik. Pep Guardiolari berari ia kontrakoa pasa zitzaion. Gerora demostratu den bezala, kriston entrenatzailea da, baina hasieran ez dakit oroituko zaren, partidu bat galdu zuen, beste bat berdindu eta ia kanporatua izan zen. Azkenean eutsi egin zion, baina emaitzak hobetu zirelako, bestela hau ere kalean emaitzengatik guztiz. Bai, azkenen emaitzen espero bizi gara eta horrela muitze mundua azkenen guk ere emaitzei begiratu berri dugu eta horretan gabiltzat denak ere. Azkenean, orain kirolaren gaiakin jarraituz eta errepaso txiki bat emate aldera, nork lortu da urten arraun munduan emaitzarik onenak nork lortu dituzte taldek. Hondarribiak, zeba? Hondarribiak eta Santurtzik ere onak lortu ditu, ez? Bai, Santurtzik ere. Eta horiek kaskarragoak. Bai. Aranberri Santurtzi fitxatu du. Ara? Bai, zeltzenekien. Ez. Atze Santurtzen, Aranberri hau ere Santurtzia, bandera hau ere emaitzen bila. Bai, hau ere... Ez dakit, koloreak sentitzen dituen horietako behintzat ez dugu, Urdaibai, Orio, Santurtzi... Honek badaki zein den arrakastaren bidea. Hombre, eski hau ere bestaldekoa, ez da Oriokoa, hau Zarauzkoa ustez. Bai, hori ere horiela. Zarauzko izan da, ez zai fiatu Zarautzeko batez, Orion behintzat. Ez dia fidatzeko. Malo, ez. Ez eta ikusi dugu. Dagoeneko Orioko atxon adituak marmarrean hariko dira. Gaizki esaka, Aranbarritaz. Hau ere, ez dakit enbidia izango den... beraien hau Santurtziren alde utzi egindek aurten gero arajoteko ez dakiz, Bai, hau gaiko dira, beraien pelikula muntatzen eta... Baina, bakoitzak gure pelikula ez, betiko kontua. Bai, hoixe da. Eta, gaur ere ordu bete joango. Bai, dagoeneko ordu bete pasea. Hemen, pantailan urrungo podcast baterako gaia agian izan daitekena, ze, gaur bestela asko luzatu goinake. Gobernuko hainbat kidek, Che Guevararen eriotza
konmemoratu nahi izan dute, edo benetan Che Guevararen figura hori goraipatu, eta bueno, batzuen erantzuna, hori Che Guevara hiltzaile bat izan zela, hiltzea batzuen eskutan justifikatuta dagoela eta bestetan ez, eta beraz, podcast baterako beste gai mamitsu eta polemiko bat izan daiteke. Zer, Che Guevarena edo hiltzearena edo hori? Biak lotuta ez, Che Guevarak hori egiten zuena ea etikoa zen, hiltzearen gai hori, ez dakit, gai mamitsua, ez dakit, polemiko ere bai. Libururen bat irakurri beharko nuke berari buruz, edo bere pelikula ikusi. Baina noski, hori ingo nuke, ikuspuntu jakin bateko iritzi izango nuke. Behar bada berena ezerrez ikusi gabe, ignorantzia totalean, kristonak bota, eta... Vale. Zuk, ignorantzia totala ere ez da posible, azkenen zure gautikan entzuten hariko nintzateke Che Guevaran historioa, eta... Ez, nire ignorantzia totaletik, Vale, nik ere hori dokumental bat ikusi da. Behar gero kritikatu egingo gaituzte entzulek, ideia zipitzik izan gabe, hemen hitzeiten jartzen garelako, baina YouTube zerbait ati da librea. Disclaimerra egin, gu ere entzulea bezala hostiarik ez dakien bi pertsona garela, eta horregatik agian kristona botako dituela, baina hori da grupetoren aldeetako bat ez. Alde zaurretik abisua pasatzea ondo hau. Beste batzutan ez dugu egin da, igual egin beharko genuke, hainbat etapa komentatu ditugu batera ikusi. Baina, hori grupetoren filosofian sartzen da, eta entzuleak bizkorra dira, gure entzulea, Mikel. Gu eta entzulean artean geratzen da. Hori da, ezkutuan. Gero beste edozeinek pentsa dezala, hauek aditu batzu dira, eta gai guzti inguruan asko dakite. Baina gero, importantea fatxada, ez? Hori da. Gero barruan dagoena, eta mamia da. Bai. Eta honekin, berotu gara, arratsaldeko bertso saioa entzuteko gintza berotu gara, Bai, pixkat gai sakon xamarrak jorratu ditugu, nik bertso saio harinago bat nahiago nuke, humoretik doan bertso saio bat, baina, sakontasunez aritzen badira ere, gustora entzungo ditugu, herrian izan da. Bai. Egungo ibela hontan ez espero hola txispa hundia ekin etorriko direnik, Zer lainoa eta euria nahikoa egainari zigarroa itzali euri honekin eta triste jartzeko eta... Bai, suarri gabeko eguna. Hori da. Eta agian Amaia Agirreri komentatu beharko diogu, gai pixka bat pikantegoa jartzeko ez, beti... Eda zuk, Amaia Agirreri ere, bere gauzatxoa eman ezkero bera ere jarriko litzateke pikante. Orduan ez dakite. Agian. Gonbidatuko kopa batera edo, lehenago arkupean edo, dakit. Eta arkupea esan dudanen, esan nahi du anetako taberna ez inorre pentsa ez nahaztu. Arkupe batean izkutan ibiltzearenik Amaia Agirrerekin. Ez da gutxia hori kere. Bestela gai alegreagoa jarriko zituen. Hori da helburu azkenengo bertso saioa eta hau esan da gero erabili dezakegu aurtengo lehenengo ikasturteko lehen jaieguna beste saio berezire mateiteko, azkenen konstituzio eguna ospatzeko lagun bat, ez dut esango politikoki zuzena garelako, baina tradukzio xelebre bat egin zigun lagun batek, eta egia esan mingainari berriz ere kozka egingo diot, badazpa ere. Bai, uste da kitera, zeinik esan zen. Esatera ninda baino, hobe gordetzea. Bai, bestela, igual, bideo blokeatuko digute, segurazki YouTubeko, esbirroak ere entzuten egongo direla, eta hau esan horretu igual. Hoi da, etzen family friendly izango, eta hemen txetzuko dugu. Bihar behintzat saio ingo dugu, ez? Bai, hori, bihar igandea izanik, aste honetan hankamotz gaude, futbola liga kendu baitibute, amistoso zikin hoiengatik, baina, izango dugu zer esana, zer komentatua, eta gure iritzia emateko arazorik ez dugu izango, beraz, bihar entzun edo elkar entzun ahal izango dugu, kirol ekitaldean. Gaurkoan zer gehitzeko, zure aldetik, Mikel? Ez, nire aldetik nahikoa oso guztua naiz, orduta laur den, orduta 10 ere beteko denun, eta
Eta gaur esan beharreko guztiak uste eskanda eratu direla. Hortaz, bihar arte, eta ondo segi. Eta zuei entzuleoi eskerrak eman beste egun batez hemen izateagatik, atzamartxoari eman ieza duzue eta arpidetza ere zalantzari gabe klikatu, eta esan eskerrik asko arpidetu zareten guztioi, badakigu zenbakiak pixkanaka gora doazela, lan gogorraren fruituak diren zenbakiak, eta hori, besterik gabe bihar arte.